Ba, prestatu dugu liburu bat, El que fuma bebe y canta deitzen dana, Rairen abestiekin, da, da irurogeita piko abesti edo, eta nire ustez da Kubako gaur eguneko bizimoduaren kronika oso on bat osatzen dute abestiek. Eta, claro, gero uste dut errai entzun duenak normalean gogo izango duela beste abesti batzuk entzuteko eta oso placer bada normalean errai entzutea, ez? Oso divertidoa. Dantzan ipintzen du jendea.